The Clash taldea. Nik entzuten duan musika gehienak The Clashen dauka abiapuntua. Interesgarria da zelan jakin izan zuten estilo ezberdinak nahastuz, mezu sozial eta politikoa adierazi, ez? Eta jende gehiagora gana hurbildu ziren estilo horiek batuz. Bai, punki, rockabilly, reggaea da, bai, diska borreruak baditu milaka aurpegi. Negu gorriakena, gogoratzen dut gaztetan, Aiwa Walkmana jarrita eta jademako kasko horiek eta izaren azpia sartuta diska hori entzuten. Nik orduan oso erdalduna nintzen, Bilboko hegoaldeko auzo batekoa naiz eta nik hitz gutxi batzuk besterik ez dituen ulertzen. Beranduago ikasi nuen euskera, baina hor ditu zian atentzioa pizka bat bai euskararen mundua eta soinu horiek, ez? Eta zelako soinu niretzak berriat ziren, ezagutzen nuen rock and rolla, euskal rock and rolla ezagutzen nuen, baina nik uste dut garai hartako gazte askori burua estande egizigula diskorrek. Piece of my heart. Lehenengo ezagutu nuen Tauri Absurdo zen bertsioa, eta hortik tiraka Janis Joplinen bertsioa ezagutu nuen. Iruditzen zait interpretazio bikaina, eta gainera dago momentu bat kanta horretan, oilo ipurdia jartzen diana, dela 3. estribila sola eta gero, hor hitzekin jarraitu beharrean Janisek botatzen duela hor oilu bat, bere arima guztia ateratzen duela hor. Benetan, iruditzen zait momentu hori oso berezia. Bai, hor klasiko bategana joko dut. Nola aldatzen diren gauzak kamarada. Nik hemendik egin nahi diot deia euskaltzaindiari, euskerazko ezaira zahar bat bezala sartu behar dela, Entzun diot ertzainak zer zen ere zekien jendeari esan ez, nola aldatzen diren gauzak kamarada. Eta gaina kamarada hori esan behar dela hori pizkate doinuarekin, kamarada, jazara nire kamarada. Eta kontuz batez ere nork bere buruari esan behar dionean esaldi hori. Beste klasiko bategana joko dugu, Bob Marley. Zelan kapaza zen virtuosismoak alde batera utzita, virtuosismoak ezaizki gehiago interesatzen, hori esaten dugu musikari txarro. Melodia errazekin zelako mezu potenteak adierazten zituen eta erregearen kadentzia, printzipioz lasaia den hori, ze energia sortzen zituen kantetan. Eta ere musikari ikoniko bezala interesatzen zait. Uste guztiok hasi garela interesatzen bazaigu erregea, erregearen mundurako sarbide naturala Bob Marley da. Denborarekin aldatu dira, hasieran zinta kopiatu besterik ez nuen egiten, gero lana lortu eta CD-ak erosten hasi ginen, beranduago jeitxal zenuen internetetik MP3a, hori bai, beti MP3ak eko bazuen metatu guztiak ondo jarrita eta diskaren azala ez bazen ikusten ez zuen balio, hori gastatu ditut ordu pila bat. Eta orain industriak agintzen du streaminga, bai, baina iruditzen zait streaminga ez duela musika entzuten hain gogotsu, entzuten dut, baina bai. Hori bai, nahi dudanean musika entzun, viniloa jotzen dut, bai. Txalenakekin gehien gustatzen zaiguna dira, edozein taberna zuloan, hor lurrean jarrita, jendea inguruan daukazula, baina bai daia oso berez egite zaigula, nahiz eta gure medio naturala ez izan, urtero deitzen digutela Bilboko txosnetan jotzeko, txosna baten edo besteen, beti arratsaldean zuak baino lehen, eta han sortzen den giroa oso polita da, ez da bakarrik jendea hurbiltzen dela zu ikustera, baizik eta handik pasatzen den jendea eta kanta horiek ezaguna egite zaizkiola eta gelditzen dela eta azkenean oso giro polita sartzen da. Oraindik 12 urte pasata, gustatuko litzaidak izatea Kukutza gaztetxea, zela gure kontzertuak entzuteko lekuri gogotsuena. Baina, nola jakendu ziguten, beste altxor batek gara joko dugu, Bilboko euskaldunok daukagun altxor hori dela Kafe Antzokia. Ez dakitzen kontzertu ikusi ditudan hor, nik uste dut daukadala nire on markak daudela hor, eskenatoki horrean pizkat eskuinera, hor nago beti ni.
Ertzainak taldeak Gasteizen emandako azken kontzertu hori. Egun oso polita, oso berezia izan zen guretzak, beraiek gonbidatu ziguten han Gasteizen egoteko alde zaharrean, gure emanalditxo bat ematen, eguerdian, eta gero hortik lagunekin baskaltzera joan ginen, gero pote batzuk hartzera alde zaharretik, eta gero kontzertura joan ginen. Han gonbidatu gelara sartu ginen, inori ezer esan gabe, ez geunden gu kanbidatuta, baina ara sartu ginen. Eta gero kontzertua ikusen nuen neskarekin, ja adrenalina guztia bota nuen, oso urduri egon ginen horreko astean gure emanalditxoa prestatzen, musikari berri bat sartu behar genuen eta hor bota nuen dana. Gainera dago momentu berezi bat oso polita, non Josu Zabalak botatzen du publikora bere txapela eta zeinek hartu zuen eta nik eta hortxe daukat gordeta altxor bat bezala. Bai, hemen ez dut egingo rockero gaiztoaren plantak eta esan behar dut erosi nuen lehenengo diska Roxette bikotearen Crash Boom Bang izan zela, 94 uste dut. Gainera ez hori bakarrik, Roxette izan da talde bat edo produktu komertzial bat nahi baduzu, postasun handiak eman dizkiala bizitzan zehar, beti egon da hor, askotan ikusi dut ere kontzertutan eta asko disfrutatu dudan eta disfrutatzen dudan taldea da. Bai, bere garaian Pikadura taldean ibili ginen barrikadaren bertsioak egiten, oso zalea naiz barrikadarena eta eldrogazena. Eldrogaz azken bi urtetan ibili da barrikadaren errepertorioekin bira bat egiten, eta hori atera du gero eldrogaz barrikada 40 atera du diska bat, formatu oso potolo bat, material pila batekin, eta iruditzen zitzaidan interesgarria diska hori oroitzapen bezala gordetzeko. 4-5 aldiz ikusi dut bira horretan, eta oso potente eta gorde nahi nuen halako zerbait.